Beasainpedia, aurkezpena. Wikipedia hizkuntza desberdinetan daukagu, 353 hizkuntzetan. Euskara ere badu bere Wikipedia. Irailaren 22an, euskarazko Wikipediak 472.328 artikulu zituen idatziak. Lagundu nahi duzu? Eta zer da Beasainpedia? Beasainpedia Wikipediako beasaindarron atala da. Beasaingo artikuluak kalitatez hobetzeko eta kopurua igotzeko Aitu Euskara Elkarteak, Beasaingo udalaren laguntzaz sorturiko proiektua da. Beasainpediak Wikipedian duen wikiproiektu edo espazioaren barruan aurkituko dituzue proiektuaren helburuak eta nola has gaitezke lanean, hortxe ere badituzue hainbat esteka Wikipediako laguntzara eramango zaituztena. Lanean hasteko argibideak pausoz pauso azaltzen dira, bideo tutorial oso onak daude poliki-poliki Wikipedian lan egiten ikasteko, beldurrik ez da izan behar, hastea besterik ez da. Argi dagoena da, Beasainpedia, beasaindar guztiok garela. Wikipediako Beasainpedia atalean nola sartu jakineko duzue. Wikipedian sartzen bazarete euskarazko Wikipediako bilatzailean, hortxe lupatxo hori dagoen leku horretan, wikiproiektu2.beasainpedia jartzea besterik ez duzue. Egitea atalean sartuta, ikusiko duzue proiektu honetan egin dugun bilaketaren ondoren, urdinez aurkitu ditugun artikuluak daudela eta gorriz egitear dauden artikuluak. TX gorri horiek, batez ere gorriak direlako, Txikipedian ditugun artikuluak dira. Proiektu honekin hasi ginenean ez ginen 200 artikulotara iristen. Pixkanaka denon artean bagoatz kopuru hori igotzen, baina zu behar zaitugu. Urtean zehar hitzaldiak eta ikastaroak antolatuko ditugu. Hauetan parte hartzea erabat librea da, nahi duen orok parte har dezake, eta bertan denon artean elkar laguntzaz edizioak egingo ditugu. Topaketak izan daitezke baita ere. Azaroaren 5ean adibidez, Marisa Barrena izango dugu Beasainen, Durangoko Wiki emakumeok taldearen lan egiteko modua azaltzeko. Eta Wiki emakumeok donk dokumentala ikusi ahal izango dugu. Urriaren 22an, Igartza jauregian 6:30 izango dugu aurkezpena. Beasainpedia zu zara, zatoz aurkezpenera!